Eta gaurkoan, Karrikiriko lagunak etorri zaizkigu bisitan Xaloa telebistara, izan ere maiatzaldia ospatzen ari dira, Iruña Baionaren artekoa eta Baiona Iruñaren artekoa. Juan Luis Etxaburu, hurbileko entzat ondarru, arratsaldean eta ongi etorri. Bai, arratsaldean, bai. Bueno, konta iguzu pixka bat, aurten bigarren edizioa ospatuko duzu, beraz ja pixka bat ikasi duzu, hau antolatzen. Bai. Bueno, hori, iaz izan zen lehen urtea, ekitaldi xumea eta izan zen. Eta aurten denbora gehiagokin eta hori egin duguna da gitarra pixka bat handitu, loditu eta interesanteago bihurtu. Baina asmoa da beste urtetan ere, gogoak eta greina baldin badugu, gauza gehiago eskaintzeko ere asmoa dugu. Zergatik izan zenuten horrelako ziklo bat egiteko beharra? Bueno, hau, egia esan da, Lucian Itxezarreta, Baionakoa, Maiatz argitaletxekoak, zarretan topo egin eta proposatzen zigun zerbait egin behar genuela literaturatik, liburu mundutik eta hori, Iruña eta Baiona. Eta, gustatu zitzaigun, egon gara hor denbora batzuk hitz egiten eta hori, eta ia suertatu zen zerbait egitea. Beti ere, argi geneukan, bi gauza, bata noski euskarazko ekitaldiak eta bestea kulturatik egitea. Orduan, iazkoa izan zen, gauza xumea, ekitaldi bat oso polita egin genuena Baiona, gero hemen Iruñan egin un kontestable. Jentetxo bat hurbildu zen, eta ikusi genuen, aurtengorako gehiago egin kulturatik da disiplina ezberdinak zabaltzea. Asmo ere bada, beste urtetaran ere, gehiago zabaltzea ere, eta hortxe joko. Bai, hortxe gabiltza. Zein dira ziklo honen helburu nagusiak? Ze asmo duzue? Mira, hemen igual esango nuke bi helburu daudela edo ez, eta bata esango nukeena da euskaldunok erdigunera joatea, bai Baiona eta bai Iruñan. Jakin da bietan gutxiengo bat garela eta gure buruari indarra emateko, kemena emateko eta euskalduno sentitzeko bizi gaitezkela euskeraz eta ekitaldi kulturalakin eta bizi gaitezkela gustora pozik eta aberastasun kultural bat eskaintzen gure buruari eta gizarteari. Osongi, nortzuk zarete parte hartzaileak ikusita Iruña eta Baiona artean zabiltzatela, hor jende desberdina zaudete? Momentuz ez gara asko zabaldu hemen Iruñan, eta baina asmoa bat daukagu zabaltzeko egitarra hauaren arabera eta nahiko nuke eskaintzen duen jenteari posposiguekin batera parte hartzea. Baionatik, esan dizuan bezala, Maiatz argitaletxetik etorri zen proposamena. Dena den ere, Maiatzen barruan Iruñako idazleak badaude parte hartzen duen Maiatz argitaletxean edo elkartean, ez? Gero, Zenperetik ere badago atza elkartea, poesia elkartea dena, Agustin Samorak zuzentzen duena. Eta hor ere, parte hartzaile Euskal osoko guztiko poeta berriak, hasi berriak eta dabiltzanak, ez? Eta, gero, aurten, iaz hauek parte hartu zuten, aurten gehitu da Baionako gaztetxea, Zizpa gaztetxea gehitu da plan honetara. Da, Iruñatik, momentuz, gabiltzana gara bai Zaldiko Maltiko elkartea eta Karrikiri elkartea. Da, ben Iruñan ere, esan dezagune, Maiatzeko edo atzako lagunak ere parte hartzen dutela. Beraz bat zaudete, jende xente. Bai. Osongi, ekitaldiak antolatu dituzue bai Iruñan eta bai Baionan. Bai, eta lehen esan duana, honekin lotuta, lehen esan duana da, ekitaldi hauetan, galdu nahi zena, baina esan nahi duana da, Iruñan euskara sortzen da, Iruña, ez da Iruña bakarri, Iruña herria, Nafarroa, Bekaldea, Nafarroa, Bekaldea, mengoa, ez? Erakustea, eskintzea, Baionako iparraldekoi zer egiten duen gure kulturan. Eta gero, Iruñan beraiek sortzen dutena hemen ezagutzea. Hori da hori.
hori da... Elkartruke bat, bai, elkartruke bat. Elkar ezagutzea gehiago, ez? Gehiago elkar ezagutzea. Eta orduan, Iruñan egingo diren ekitaldiak izango dira, hango sortzaileak edo gauzak egiten dituztenak guk hemen hobeto ezagutzeko aukera ematea. Eta alderantziz, hemen sortzen ditugun gauzak Baionan momentuz eskaintzea. Da egitarau honetan, batzuk, batzuk esan duena Iruñan, da bestatzu Baionan ez. Ekitaldi hasiko dira, adibidez, bihar. Eta hemen hasiko gara Iruñan egiten, Karrikiriko denda edo elkarteko egoitzan, eta ekarriko dugu, etorriko da, Xanaire. Xanaire hau da Iparraldean ikastolen elkarteako irakasle formakuntzako arduraduna da, ez? Eta baita ere, hango errealitate hizkuntzarena nahiko ezagutzen du eta bizi berri nahiako gogoetetan dabil, ez? Eta, berak emango duen hitzaldia izango da alde batetik handagoen hizkuntzaren egoera baino gehiago, dagoen egoeratik abiatuta joatea ze plana, ze gauza dauden egiten berritzeko. Eta gero, esaten du ikuspegi kritikotik, ez? Euskaldun artean egon daitezken arazoak eta holakoa, iritzi kritikotik, ez? Hori izango da Xanairerena hitzaldia, arratsaldeko 7:00 bihar bertan. Eta gero, hori jarraituta, gero hurrengo bi izango dira Baionan. Baiona bata izango da 17:00, 17:00 uste dut bere asteazkena dela, eta hor han egingo dutena da bat Juan Gorostidi eta Itxaro Bordak violentziaren inguruan mai inguru bat izango dute, eta bitartean Jean Luis Davanten liburu baten aurkezpena, Frantzia nazioa, Maiatz argitaletxeak kaleratu duena, ez? Izango da. Hurrengoko egunean, bertan Baionan, Euskal Museoan, eta horri izango da literatura, liburu munduan edo, liburu munduan literaturan gehiago kokatua, ez? Eta izango da historia imaginario baten inguruan. Eta izango dira hegoaldetik joandako 3 idazle edo 3 sortzaile. Bata Engeru Epaltza, bestea Luis Garde, eta bestea izango da Rosa Arburua. Eta bakoitzak, baina historia baino gehiago da imaginarioan landuta, ez? Eta bakoitzak izango denboratxo bat, esan diogu eskatu diogu 10 minututako hori, esatea, Luis Gardek adibidez, poesia, berak idatza poesia Karliste Gerra ingurukoan errezitatuko du. Engeru Epaltzak 17. mendeko historiaren inguruan lantzen du. Eta Rosa Arburuak, honek adibidez, honek Jon Abrelekin batera parte hartu du Neskatoak dokumentalean, eta edako liburu bat ere eginda Gau pasa, eta izango da historia sentimendutik titulua jarri dio, eta izango da Neskatoak joan ziren zerbitzari Iparraldera, hoien gertakizuna bizipena, bizipoza kontatuko ditu, eta baita ere kontrabandisten inguruko bizitza hori izango da, eta pospozik hartu dutena. Eta gero, horren inguruan, honek zetago, egongo da bideo emanaldi bat, hainbat egile berriek, historia imaginarioan horretan, bideo emanaldi bat izango da, horre izango dira bakoitzaren errezitaldia historia horren inguruan. Hori izango da egingo duguna. Asmoa zen ere, hasiera batean, Pamela kaleratuko duen liburu berria ere aurkeztea, baina inprentatik atera gabe egongo denez, baztertu dugu. 39 idazle nafar daudenak, bai hegoaldekoak eta bai iparraldekoak, Nafarroa berekoak, Nafarroa goialdekoak, ez? Hori izango da 18an. Gero, egitarauak jarrituta, itxoen begiratzen paperean, eta gara, az dago inolako arazo.
19 hemen Zaldiko Maldiko elkartean, egongo da humore saio bat, ona delako geutaz ere farra egitea, ez? Bai, eta titulua da humore saio izena da Bestaldekoak. Balio du bietarako, ez? Eta partaidak izango dira bat Azizko Urmeneta eta beste Michel Etxekopar. Michel Etxekopar ongi izan dut, ez Pello Etxekopar. Michel Etxekoparrekin ez daukana ezer ikusterik, eta bueno, humore saio horrekin, ia, pixkat ongi pasatzen dugun, da gu geutaz ere farra egiten, ez? Gero, jarraitzen gitarauakin, 24an, asteazkena dela ere, bai, etorriko da Mikel Iribarren, hau da itsasoan jaiotakoa, baina da bere lan orain Parisen lana egiten du, eta da nekazaritza munduan lana egiten duena, ez? Eta beraiek itsaso herri barruan dago beste Basaburu, ni ja 3. ezagutzen dudana. Da auzo bat, dena itsasuko auzo bat. Eta da bertako nekazariek, noski nekazaritza ekologikotik lantzen dutena eta salmenta zuzena egiten dutena, eta horien inguruan, liburuan jarri ditu hainbat artikulu ezberdinekin, eta hori aurkeztuko digu, ez? Da hori da ere, iparralde bat beste mundu nekazaritza berrikuntzan dauden jendea ezagutzea, aukera emango diguna. Hori egin da gero, lehen da 25ean, maiatzaren 25ean, hau 18an egin duguna Baionan izango da antzekoa Iruñan. Eta da hortarako ekarri izango dira historia imaginarioaren inguruan etorriko dira 3 idazle. Bat Itxaro Borda, eta honet tratatuko, bakoitzak 10 minutu, esan dizuena, laurak izango dira bakoitzarena. Itxaro Bordak gaia izango du imaginarioan Shakespeare eta Nafarroa. Shakespeare Nafarroaz idatzi bat zuelako. Gero, Luzion Etxezarretak hitz egingo dugu Mark Legazek egin zuen euskal tradizio horren inguruko imaginario baten inguruan hitz egingo du. Eta 3. Marikita Tamburain, honek hitz egingo du imaginario horretan agoten inguruan. Zeratik lan horiek bakoitzak landuta daukatelako, ez? Eta hori izango da. Gero, hori bukauta gero, hauekin tartean, hemen Iruñako musikari batzuk hori emango dute. Parte hartuko dute. Bai. Eta danzeri ensamble, Koldo Azkona zuzentzen duena, eta hori izango da musika, eta musika, errenazimendoko musika, musika tradizionalan tartekatuko dira, bai irakurketa hauek eta musika talde honek eskaintzen diguna. Hau bukatuta gero, izango dugu, lehen esan duena bideo emanaldia, idazle berriak, gazteak, batez ere berriak, eta horien bideo emanaldia izango da. Hori, esan duen moduan, 25ean. Eta bukatzeko, maiatzaren 31an, eta hau ere Karrikiri elkarteko egoitzan, ekarriko dugu iparraldean dagoen Ikas argitaletxeko zuzendaria, Nidufo. Argitaletxe honek izugarrizko lana dago egiten iparraldeko euskal ikaslei begira, eskoletako ikaslei begira. Egiten dute bata testoak atera euskara batuan baina iparraldeko erara, eta aur liburuak ere bai ateratzen dutena. Daina argitaletxe oso ona dena eta material oso ona daukatena. Eta ani Duforen hitzaldia izango da aur literatura, hizkuntza eta nola da, aur literatura hizkuntza eta heziketa izango da, emango da. Da bidena jendeari ezagutarazi, hurbiltzen direnei Ikas argitaletxeak zer egiten duen eta zer publikatu duen erakusleiho poli bat izango da. Hau da, aurtegelako... Ez dela gutxi gainera, ikusten azken finean Iruña eta... Eta parkatu, 25ean, aztutan neukan,
arratzaldeko bostetan, hau esan duana izango dena, 7 hasiko dena, arratzaldeko bostetan, Gaizka Arangurenen bidez, egingo dugu bizita gidatu bat Iruñan zehar. Eta hitzaldiaren izena, bizita gidatuaren izena, da Iruña hiriburuzagi Baskoniatik Nafar estatura. Gaizka Arangurenek emango diguna. Beraz, bostetan bizita gidatua eta 7etan hasiko da, eta hau izango da Kondestable jauregian izango da. Bueno, ikusten da Iruña eta Baionaren artean euskaldunak izatearenak batzen gaitu, baina badugu, ez, bakoitza gure kulturaren pixkat berezitasun hori, eta hori ikusarazi nahi duzu, ez? Bai, hori da. Bai, eta badaukagula gizartean gauzak eskaintzeko eta zabaltzeko, ez, eta hori da, bai. Eta egitarauan, astu zei beste gauza bat, hain buruan etorri zait burura. Bueno, ez erresa, beste gauza gogoratzearena nahiko lan. Ez Baionan, data, ez dut apuntatu, hemen dago, baina orain ez dut arkitzen. Baionan, Zizpa gaztetxean, Iruñatik joango dira hitzaldi ematea, eta hitzaldiaren gaia da festen eredu, Iruñan egiten den fest ereduaren bila dabiltzanak, ez? Eta joango dira bilgune feministakoak, feministatik parteide, eta gora Iruñakoa joango dira, ze eredu festa dauden eraikitzen Iruñan, Baionan, San Ferminetan nahi kontatzea dut. Bueno, ikusten da oso zentzu askorekin antolatu duzuela egitera hau, ez? Eta pixka bat gai zabalak lantzen dituzuela, zeren arabera hautatu dituzue antolatutako ekitaldiak? Bueno, alde batetik sentitzen genuen preminak, ez? Adibidez, Iruñatik bat besteak ezagutzea, Baionakoak ezagutzea, ez? Beste alde batetik, Baionatik eskatu digutena, ez? Adibidez, Zizpako gaztetxeak festen eredu ezagutu nahi dutela. Gainera, festak Baionatik nahiko asko begiratzen dut Iruñako festei eredu gisa, ez? Eta hori. Eta beste bat, literatura mundutik, Maiatz argitaletxea eta literatura mundutik jarrikiren ere badago, denda bat, denan liburuak eta hori, euskaraz direnak eta hori, kultura ezagutu nahian eta hortik joango da, elkar ezagutzea, da bakoitzak besteari eskaindu daukanik gauzarik edarrena. Osongi, beraz, bihar lehenengo hitzordua, ez? Iruñan bertan eta aipatu dugu Karrikiri elkartean, ez izan ere. Xanaire. Bakizu Xanaire dela Salvador Bertsolariaren biloba. Bai. Osongi, Ondarru, mila esker, Xaloa telebistan izateatik, primeran doan eta arrakasta asko duen zikloak, maiatzaldiak, eta nahi duzenean, gonbidatuta zaudete. Eskerrik asko zuei, aukera mateagatik. Bale, bai, agur, bai.